hau zer da testuak, musika, testu gehiago, musika gehiago, testuak, musika, Allenderekin. Saio hau Allenderekin batera sortu da. Saio hau Allenderekin egina dago. Manex Agirre naiz eta saio honek Allenderekin izena du. Portbu Gironako herri bat da, Altanporda eskualdekoa. Itsaso gainean dago zintzilik. Tira zintzilik baino itsasorantz etzaten dela dirudi. Hondartza aurrealdean pasealeku zabala du, laua, eta hortik herrian barrurantz sartuta maldak gero eta handiagoak dira progresiboki. Mendialderako kurba vertikal moduko bat egiten du, gainaldean duen nazioarteko tren estazioraino iritsi arte. Estazio horixe da herriaren goiburua nolabaiteko zigilua jartzen diona goiko aldean herriari. Portbukoa da Espainiar estatuan dagoen alkaterik gazteena. 19 urte ditu. Taberna bateko zerbitzari izan zen, hauteskundeak irabazi arte, Snack Bar David du izena, lan egin zuen tabernak. Tren estazioaren azpialdean dago, eta ez da Portbun dagoen taberna jatetxe bakarra. Hondartzaren aurreko pasealekuan, kurba vertikalaren beko aldean, herria itsasorantz etzaten den leku horretan dago Restaurante El España. Terraza zabala, gerizpea udan. Restaurante El Españako terrazan esertzen denak, garagardo bat eskuan, entretenimendurako ariketa polita du aukeran. Parean duen pasealekura begiratu, eta oinez dabiltzan turisten sailkapena egiten saida daiteke. Batetik, Dani Karaban artista israeldarrak Walter Benjamini eskenitako memoriala oraindik ikusi gabe daukatenak, eta bestetik Dani Karaban artista israeldarrak Walter Benjamini eskenitako memoriala jada ikusita daukatenak. Eta bigarren garagardo bat eskatzen badu, espekulatzen ere az daiteke, memoriala ikusi aurretik eta ondoren, turisten pausajea ezberdina izan daiteken ala ez, edo beste modu batera begiratzen dioten itsasoari, edo Mediterraneoko haizeak beren hileetan kiribiltzeko moduan aldea dagoen espero izateko zen moduan urduri jarri da Allende. Joño, diost. Itzen merkealdien denboraldia hasi duketa. Badaki gozoa izaten eta badaki zakarra izaten ere. Ez dakit ondo nola egiten duen, baina gauzak esaterakoan biak batera da. Gozoa eta zakarra. En fin, Walter Benjaminen memoriala Hondartzako pasealekutik oso gertu dago, eskailera batzuk igota. Eta oinarrian horixe da monumentua bera, eskailera luze bat. Beherantz, zuzenean itsasorantz, directament al mar. Sopat en bons restaurants, tu i jo hem ballat a la llum d'un fanal, tu i jo volàvem en un Ford Fiesta groc, tu i jo hem cantat a la vora del foc, tu i jo hem buscat coses similars, tu i jo hem tingut el cap ple de pardals, tu i jo dalt de la Nòria, tu i jo i la nostra història, però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. Al mar, al mar.
tovalloles, convido a un gelat, juguem a pala grega, esquivem passejants. A l'horitzó es divisen les veles d'uns nens que fan optimist. A la cala del costat dormo una estona que bufa de mar. Així estirada se't veu espectacular, llarga i blanqueta a la sorra llegint intrigues vaticanes. De final inesperat és abusiva, tanta calor. T'incorpores i et poses bé el banyador. Amb un peu calcules com està l'aigua i tot està llest per tal que entrem al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar. I passes per aquí, i si malgrat la feina trobem un matí, no em perdonaria mai, no podria assumir no agafar-te amb la moto i que no féssim camí molt lluny d'aquí, a l'altra banda del món, i amb xiringuit un quatre pins al fons, tu i jo asseguts a la barra d'un bar, sona bona música i som davant del mar. Bale, ados, ondo ekarria, esan dit jendek. Eta oraingoan ere alaxe esan dit. Gozo eta zakar biak batera. Ez dakit oso ondo nola egiten duen. Manel taldekoen arintasuna jasangarri zaio, argi moduko bat ekartzen diola dirudi. Ahotsa bera ere gardendu egin zaiola iruditu zait. Itsasoaren ondoan paletarekin jolasteaz eta paseoan dabiltzanak saiesteaz ari dira maneldarrak. Portbuko ondartzan hori hortozik egingo balute, oin zauritu saldoa legoke ziur, ez da alperrik Gironako kostan ohikoa denez, harri txintxarrezkoa ondartza. Harrizko ondartzaren eskuinaldeko amildegiaren gainean dago Walter Benjamin Memoriala, Dani Karaban eskultore israeldarrak egina. Jada bi aldiz esan duzu Dani Karaban ongoa den, esaten dit jendek. Uste dut badakidala zergatik esan dudan bi aldiz, baina hala ere ez diot alenderik kasurik egin. Altzairuzko tunelean sartu eta berehala hasiko da bisitaria eskailerak jaisten, eta jaisten jarraituko du, itsasorantz jaisten, amildegiaren ertzeraino, bertan amaitzen baita memoriala, eskultura, instalazioa. Dani Karabanen esanetan, Walter Benjaminen heriotza modua gakoa izan zen memoriala sortzeko. Izan ere, Benjamin, alemaniar literatur kritikati eta filosofo judua, 1940ko irailaren 25 iritsi zen Portbura, nazien gandik iesi, Pirineoak nekez igaro ondoren. Bersio ofizialen arabera, Frantzia eta Espainiaren arteko muga, arazorik gabe pasa, baina Portbura iritsi zenean, bapateko legislazio aldaketa batek bertan gerarazi zuen inora joateko aukerarik gabe. Herriko ostatu batean itxi zuten, poliziaren begiradapean, eta handiko 24 ordura hil zen. Bersio ofizialen arabera, suizidatuta. Nazien eskuetan utziko zutelakoan. David Mauasek 2005 egindako Quien mató a Walter Benjamin dokumentalak ordea, airean uzten du suizidioaren hipotesia, eta forense lanak egin zituzten medikuen paperaz zalantza egiten du. Benjaminek bere buruaz beste egin izanarenak, baino evidentzia gehiago egon daitezke, dokumentalaren arabera, inork Benjamin hil izanarena, hilketa bat alegia.
Allendek kexaka, horrekin guztiarekin nora noan galdezka. Pazientzia eskatu diot. Dani Karaban eskultore israeldarra ere azaltzen da dokumentalean. Hirugarrena, dio Allendek. Ados, esan dionik. Galdera zuzena egiten dio zuzendariak. Walter Benjaminek bere buruaz beste egin ez balu, eta asasinatua izan balitz, memoriala beste moduren batekoa izangote zen. Eta zuzendariak zuzen erantzuten du, inolako zalantzarik gabe. Horra iritsi nahi nuen, esan diot Allenderi. Portbuko simbolo bihurtu den memoriala, hondartzako harri txintxarretan oinak zauritu dituzten turistaz betetzen dena ia egunero. Hor dago. Eta aldi berean ez dago. Historiaren plegu bat besterik ez da. Eskultura bera sortzearen arrazoia airean dabil, ez da segurua, ez da ziurra, ez da fisikoa. Gustuko dut hori, erakarri egiten hau. Esan dit ados, Allendek. Indiferentzia sumatu diot, argi eta garbi. I settle down inside his house and can go out. The wall I shaking in my room. I'll let you know more about you.
Zabalera iberikoa deritzona duten 12 trenbide ditu Portubuko estazioak. Geltoki handia da, zabala, badu mugimendua. Oinak zauritutako turisten saldoan sartuta egin genion Benjaminen memorialari bisita iazko udan familian. Eguna bertan pasa, restaurante El Espainian bazkaldu, eta mugaz bestalde Katalunia norden, beraz Frantziar estatuan genuen kanpinera itzuli. Purrustada egin dita jendek. Personalegia, dio. Historio kontatzailearen itzala motzegi ez hartzearen aldekoa da. Egin izan diot kasu beste batzutan gaur ez diot egingo. Esango nuke sumatzen duela karga dramatiko apur bat datorrela. Egonezina sartzen zaio alakoetan. Portubuko estazioan itzulerako trenean sartu ginenean, azal beltzaraneko gazte bat eseri zen gure ondoan. Etzen aulkian kabitzen oso urduri zegoen. Begiek jauzi egiten zioten bagoiaren alde bateko atera, gero bestekora. Trena martxan jarri zen, mugikorrari begira geratu zen. Txartel zulatatzailea etorri zen. Gureak eman genizkion, gaztearen gana joan zen, trenaren hotsak entzuten utzi etzizkigun hitz batzuk egin zituzten, joan egin zen, trenak muga pasa zuen, handik bi gutxira bi gizon etorri ziren gaztearen gana. Aulkitik altxa eta beraiekin joan behar zuela esan zioten. Gazteak hala egin zuen. Ondo-ondoan eserita genituen umeak. Zer gertatu zen galdetu ziguten. Iazko urrian bisita ofiziala egin zion Portubuko alkateak Irungo alkateari. Bi herriek elkarrekin zituzten antzekotasunak aipatu zituzten ondoren egindako prensa agerraldian. Mugaren ertzekoak izatea, udalerriaren garapenean trenak izandako garrantzia, edo gerra zibilean izan zuten iheslari eta errefuxiatu mugimendua. Marco's shadow falls on the door to the 7 lost cities of gold. Finds a raven's head and a rattler's tail. Dead in his tracks, this godforsaken soul wanted here, and his curse lingers for years. Amelia's face hides behind the mask, sweating on the TV factory line. That smile on her face is starting to crack, while welding back the pieces of a shattered heart that's scattered out here with the ghosts of her peers. Searches for her lost child along the river of tears. The river of tears. The end of the working week, when drunken worlds meet, both sides keeping a close eye for a break in the line here on the crystal frontier. Crystal frontier. Ramon tightens up his leather belt. Iaizi, ari zeita jende. Marmareten gabean entzun du Kalexikoren Crystal Frontier kantua. Malko putzuk galanta egingo duk martxa honetan lotura errazoiekin, dio. Amorratu egin naiz? Ez daki ondo ze datorkion orain edo bai sumatzen du zerbait eta horregatik dago hain astun.
Hala da, joera dut gaztaroa, gaztetasuna, tragediarekin lotzeko. Friboloa eman dezake, baina ederra iruditzen zait. Historia da lekuko, autu estetiko bat dela, gaztaroan sufritzen ari direnak, edertasunarekin lotzea. Eta ezinbestean, Portbuko treneko pasadizoak, Adriano enperadorearen maitale Antino gaztearen eriotzeran arama. Antino enperadoreak umetatik bere gonapean hartutako gazte bitiniarra, Niloko uretan ito zen gazteegi. Marguerite Jursenarren Adrianaren oroitzapenak eleberrian, Jose Austin Arrietak itzulian, honela kontatzen du Adrianok, Antinoren gorpua aurkitzen duteneko unea. Ibai bazterra arakatzea besterik ez zitzaigun gelditzen. Azkeneko uraskaren ertzean Kabriasek arina bailtzen ari zen arrastiriaren argitan, jantzi tolestatu bat, sandalia batzu ikusi zituen. Armaila labainkorretan bera jaitsi nintzen, antxe zegoen. Ondoan etzana, jadanik Ibaiko basatzan loitua. Kabriasen laguntzarekin nolabait altxatu ere egin nuen gorputza, bapatean harria bezain astun bilakatu zen gorputzura. Kabriasek oihu egin zien zirgariei, eta hauek instant batean atondu zuten ehunezko arkuts bat. Hermogenesek abisua jaso eta arineketan etorria zelarik, ezin izan zuen heriotza egiaztatzea besterik egin. Gorputz malgu hark uko egiten zion bera berriro berotzeko, berriro bizierazteko egiten genuen alegin orori. Ontzi barrura eraman genuen. Dena gainbehera zetorren. Dena itzalduz zijoala zirudien. Zalantza dakarte historialariek, istripu izan ote zen, edo bere buruaz beste egin zuen. Itxuraz Antinok egun batzuk lehenago jakin zuen, astrologo baten ahotik, bere buruaz beste egiten bazuen, enperadoreak bizitza luze eta oparoa izango zuela. Sakrifizio bat, maitasun itxuaren izenean. Lentamente vi como en un momento te relajabas. Es el mejor recuerdo de nuestro amor. Todos los otros momentos el agua se los llevó. Estanda egin du Allendek, espero nuen. Oiuka hasi zait, malkoputzua horixe aiz, gaztetasuna eta tragedia, oa pikutara. Eta gainera sakrifizio bat maitasunaren izenean, baizera. Adriano pederasta zikin bat zen. Antino gizajoa, katean loturik zeukan umetatik gehiago ezin izan zuen arte. Suizidatu normala da. Barabiletaraino zegoen agurarekin, sotuta dago ala jarraitzen du, zen nahi duk, gazte hiltzearen ikuspegi erromantikoan ainguratu, estena eder bat iruditzen zait gorpu gazte bat uretatik ateratzearena. Ez, heriotzari begiratzeko era osasuntsuagoa, justuagoa eta horregatik ederragoa dik adibidez Arkaitz Kanok. Twist novelan, badakik, Soto eta Severiori, hau da, Lasa eta Zabalari buruzkoa. Gogoan izango duk liburuaren amaierako pasarte hori, hondartzan futbolean ari direnekoa.
ederki gogoratzen dut. Diego Lazkano da hizketan ari dena eta Soto eta Severiorekin bidarteko hondartzan topatutako udatiar frantsesekin futbolean aritu zirenekoa kontatzen du. Porteriaren parean dago iritsi da. Bakarrik egin du jokaldia, ate osoa du beretzat Sotok eta gozatzea erabaki du. Ez dio olatuen zurrumurruak Boca Juniorsen La Bombonera zelaiko publiko karsuari inbidiarik eta Sotok erretransmisioaren erdian bihotzekoa pairatzeko arrisku larria duen irrati esataria bailitzan narratu du jokaldia. Korrika joatea aski ezpailitzan azentu argentinarrez emozioa eman nahian bidarteko ondartza durduzatuari. Vibrante esan du. Bordeleko udatiarrek ere ulertzeko moduko gazteleran. Chévere, pibe, Soto se interna, increíble, lo deja atrás, magnífico, Soto se deshace de uno, se permite sonreír, qué dominio, bárbaro, cómo lo dribla. Eta antzekoak botaz, eta bai, badirudi esan ahala indarra hartzen duela, arnasa kendu beharrean hitz egiteak motibatu egiten duela, hitzak ez direla bere nekea inoiz ez ziren izan, baizik eta bere erregaia, eta orpoa ondarretan sartuta egin duten porteriako marra okerraren parera heldutakoan, oin puntarekin eutsi dio baloiari, atzerantz begiratu du, gola noiz sartu zain dauden Bordeles izoztu eizo egin die, eta Severiori, eta are urrunago, kontrako porteria zainduz dagoen Lazkanori. Hori duk, eriotza goiztiar bat eta ez memoria maitasunez txirikordatzea. Hor zagok gakoa, hor eta ez beste inon ari zaita jende ia oiuka. Eta nik arrazoia eman behar izan diot. Ushering in the weekend knelt down, crushed his brother's head in with a ball. It's my great privilege, oh babe, to walk you home in the Sunday rain. Hop inside my coat in the Sunday rain. The frogs are jumping in the gutters. I'm leaving to go to Maidstone Blood. And I'm amazed of pain. Amazed to be back in the water again. In the Sunday rain. In the Sunday rain. Gets you right down to your soul. Oh Lord, oh Lord. The children in the heavens jumping for joy, jumping for love, and opening the sky above. So take that gun out of your hand. So all be well, said the bell. It's Sunday morning and I'm holding your hand. Amazed of love and amazed of pain. Amazed to be back in the water.
Walter Benjaminek Portbun suizidatu zen edo hil zuten filosofo alemaniarrak. Paul Kleeren Angelus Novus kuadroaz idatzitako pasarte ezaguna irakurri nuenean, agertu zitzaidan lehenengo aldiz. Allende. Zeren eta Walter Benjaminek dio badela Kleeren kuadro bat. Angelus Novus izenekoa eta bertan aingeru bat ageri dela, aurrez aurre ikusten duen zerbaitetik urruntzear dagoela dirudiena. Adi-adi ditu begiak, irekita ahoa, zabalik egoak. Angelus Novusaz pentsatzen ari nintzela azaldu zitzaidala lehenengo aldiz esango nuke. Allende. Ez dakit baina atsegin dut pentsatzea Angelus Novus bizi berritu hori bera dela Allende. Hemen esandakoari behin eta berriz begira dagoen aingerua. Egoak itxi nahi dituena, bertan geratu, arnasa hartu, baina ezin duena halakorik egin. Egon adi isilik, diosta Allendek. Ez zaio arrazoirik falta. Yesterday I met you and the feeling's gone. You can baby me, but you won't baby long. Yesterday can keep you where the feeling's strong. You can take from me, but you won't be taking long. Struck me down. I'm the wingless one that keeps me here. Is to articulate a wish, my one great gear. Without a chance, I'm king of every single thing, and it's the cheapest spend to make a dead hat sing. And I keep them all alive in spite. I have the right last time, every time, forever. Hau egin dut gaur Allenderekin. Beraz hau da gaurko Allenderekin saioa.
Eta hala jarraituko dugu biok hemendik aurrera, nik gauzak kontatuko ditut eta bera ez da isilik geratuko, eta ni ere ez. Hori da gure arteko harremana. Saio bakoitzean eztabaida bat, saio bakoitzean diskusio bat, saio bakoitza trentza bat, saio bakoitzak ehundura bat, testuak, musika eta testu gehiago. Saio guztiak ez dira hau bezala amaituko, datozenetan laguntza eskatuko dugu, eztabaida ebazten lagunduko digun ahots bat gonbidatuko dugu saio bakoitzera. Berea izango da azken peredikua, berea azken epaia. Hau zer da? Hau Allenderekin egindako saio bat da. Hau da Allenderekin. Datorren saiora arte.